Ceuta futbol taldearekin partido batetik bueltan geundela autobusean eta hori zu hori karrusel deportibo hori entzuten garai horretan eta orduan entzun nuen lehenengo aldiz Athleticen himno berria, ez neukan entzunda, ni Soldaduzka joan aurretik ez zegoen eginda oraindik eta momentu horretan izan zen. Nien oso talde ondo homogeneoa, oso elkartuta zegoena, eta nik uste dut indarra handia zeukala horregaitik. Eta noiz entratu nintzen, ba, entratu nintzen uste dut bazkaldu ostean esan zigula nortzu jolastuko genuela, edo partido aurretik justo momentu horretan, asko za aurretik ez jolastuko genuela. Clementek ez zituen prestatzen partida, korrela gaur egun agian prestatzen diren bezala, ba aldez aurretik bakoitzaren lana ziren izan behar zen, guk ba genekien bakoitza zer egin behar zuen temporada osoan zehar, ez genuen egiten ezer berezirik partidoz partido. Bai, lehenengo, bueno, sorpresak egon ziren, Patxi Salinatzek jolastu zuen eskumaldetik, ni jolastu nuen aurrean, Txato Nuñezek jolastu zuen ezkerra aldean atzean, normalean De La Fuente, edo Gallego, edo Sarabia, edo Noriega jolasten zuten ere bai postu horietan. Eta bueno, egun horretan tokatu zitzaigun guri. Jabik egiten zituen horrelako gauzak, aldaketak eta gu hartzen genuen normaltasunez orokorrean, gero arazoren bat egon zen, baina orokorrean normaltasunez hartzen genuen. Eta egun horretan ebait taldeak hartu zuen normaltasunez beste batzuk jolastea. Peteteren liburuarekin agertu zen eta libro gordo de Petete eta mozorrotuta justo gu berotzeko ariketak eta gero igo ginenean bestuariora. Eta bigarrenean eta ez dakit final honetan izan zen edo aurreko eban azarrez jantzita bere body eta hori guztia. Ba, bere gorpuzkera handi horrekin eta jantzita horrela eban azarre bezala ba oso barregarria ezta eta balio izan zuen momentu horretan tentsioa apurtzeko. Stanisek eskumarekin erdiratu zuen eta nik ezkerrarekin sartu justo kontrakoa zen, baina bueno, ondo atera zen. Baitu, egia esan da nik ez nuen ezer ez ikusi. Ez da sola ikusi nuen zeharka horrela eramaten zutela eta hori, eta ez nintzen ondo enteratu. Ez zen izan orokorra, borroka, ematen du orokorra izan zela, baina ez, hiru lau jokalari izan ziren. Ba, gure aldetik egon ziren Patxi, Miguel, ez dakit Sarabia egon zen ere bai, eta Txato, eta haien aldetik ba, Miguel Di Clos, eta Maradona, eta besteren bat, baina jokalari asko ez ziren sartu borroka horretan. Eh? Ezen, hain orokorra izan gauza da, ba, espektakularra izan zen, bueno, finala bat zelako, sola oso txarto amaitu zuelako, eta horregaitik. Bai, bai, oraindik ipintzen zaite oio ipurdia hori gogoratzerakoan, ze uste dut oso, oso polita izan zela. Ja? Uste dut gaur egun gabarra ezen izango gauza bera, bai, izango da, irabazten badugu izango da terrible, baina gauza bera ez da izango, ze gauza asko desagertu egin dira. Eta oso bai, emozionante izan zen, bat ez ere ikustea ezkeraldea garai horretan kriston krisia handia pasatzen ari zela, lantegi asko izten ari zirela, Euskaldunaren arazoa ere bai zegoen, labe garaiak ere bai iztear zeudela, eta ikustea hor langile guztiak ba, kamisetekin gruetan igota, banderekin eta hori, ba hori niretzat oso handia izan zen, eta ikustea jendea zegoela aretatik Bilboraino bi aldetatik dena beteta zegoela, esaten zuten milioi bat persona, eta milioi bat persona Bizkaian zeuden garai horretan, baina Bizkaia osoa hor zegoen. Egun horretan, oso emozionantea. Bai. Pena izan zen, urrengo denboraldian, ba, talde hori apurtzea. Nik uste dut zela talde bat txapelduna, talde txapeldun bat, eta iraun ezkero beste titulo batzuk ekarriko ligukena, ezta? Ba, 5-6 urte gehiago gutxienez bai.
baina ora arazo hori sortu zen, ba Clemente de zuzendaritza, Sarabia inork ez zuen hartu agintea momentu horretan eta gertatu zen eta bitu taldea apurtu zen eta urte askotarako Atletik nik uste dut krisi larrian egon zela. Gero berriro errekuperatu egin da, baina horren ondorioak urteetan ordaindu egin ditugula. Atletikek nik uste dut beti izan dituela gauza bereziak, ez da, nik gogoratzen dut. Frankismo garaian, oraindik aurreko erregimena horretan. Hau Atleti eta ulertzen didazu zen esaldi bat bere zan nahi zuen, ez da? Gero, Atletikek bere politikarekin jende askok agian ez du horrela ikusten, ez da? Baina da gure herria desegituratuta dagoen bitartean hiru estatu desberdin, bueno, estatu edo administrazio desberdinetan Atletikek hartzen du izazpia realdeak bere lana egiteko eta jokalariak hartzen ditu behar badaude izazpia realdeetatik. Bueno, alde batetik iakentzen diaten ja sama hori, baina ni gaitik ere bai, ezta? Ez egoteko horrela 6 urtetan behin edo 10 urtetan behin, ez dakigu noiz izango den urrengoa. Baina batez ere jendeagatik, ikusteko zer den hori, zer den irabaztea, zer suposatzen duen Atletikek irabaztea, jende askok ez duela hori ikusi, eta ia esperientzia hori izateko eta ikusteko. Eta gaur egun futbola dagoen munduan, gu kate horretan sartuta gaude ere bai, ezta? Baina kate horretan ez gara beste eslaboi bezelakoa, pizkat desberdina gara, eta horrelako talde batek Barcelonaren kontra irabaztea, kopa bat irabaztea, eta batez ere Barcelonaren kontra irabaztea haundia izango litzateke. Nik uste dut zaila dela, baina gure aukerak ditugula eta ia...